Eta behin, mailan gauden kideak aurkeztuko dizkituet, bai? Nire eskubitik hasita, nire eskubitik zuen ezkerretik hasita, bai, Egoitz Zapiain, Zapiain sagardoteikoa eta sagardogileen ordezkaria, bere ezkerretara, bere ondoan Maite Cruzado, Gipuzkoako Foru Aldundiko turismo zuzendaria, nire eskubitara Zorione Txezarraga, Astigarragako alkatea, nire ezkerretara Alaitz Izpurua, Izurbilgo alkate ordea, eta eskinean Arkaitz Milan, Asketurreko zuzendari nagusia, eta neu Erraniko alkatea. Bai, ikusten dezuen bezala, hemen gaude ordezkatua Sagardoaren lurraldea osatzen dugun udaletako ordezkario, baita ere sagardogileen sektorea, Gipuzkoako Foru Aldundia eta Eusko Jaurlaritza. Nolabait, Sagardo Foruna honen antolaketan parte hartzen dugun eragile guztiak. Sagardo Foruna hau hurrengo astean egingo dugu, hemen bertan, Orona Ideo Fundazioaren egoitzan izango da, eta, azararen 23-tik 25-era izango da, eta egun horietan Hernani Sagardoaren munduko hiriburua bilakatuko da. Gero ikusiko dugu bezala, Sagardo Foru honetan mundu zabaleko hainbat eta hainbat ordezkari izango ditugu bai ponentzietan eta baita ere lehiaketan. Sagardoaren inguruan esan Sagardoa txotx garaiaz haratago produktu bezala indar eta garrantzia handia duen produktu badala gure lurralde honetan, eta egun hauetan zehar Sagardoa, Sagarrondoen eta Sagardo kulturaren inguruan adibideak, eztabaidak, ponentzia ezberdinak ikusi eta landu ahal izango ditugula. Eta esan bezala bertako Sagardo sektoreak duen garrantziaz aparte, munduko beste zenbait lekutako bisitak, esperientziak ere ezagutu eta trukatu ahal izango ditugu. Sagardoaren ekoizpenaz, Sagardoaren produkzioaz, komertzializazioaz, turismoaz hitz egingo da, beraz, aprobetxatu nahiko genuke Sagardoaren inguruan lanean ari dian eragile ezberdinak, merkatariak, tabernariak, elkarteak, animatu nahiko genituzke Sagardo Foru honetan parte hartzera. Eta aprobetxatu nahiko nuke bestei hitza eman aurretik, eskerrak emateko Orona Fundazioari ere bai, azpiak egitura hauek eta izteagatik, gaurko agerralderako eta baita ere Sagardo Foru bera antolatzeko. Besterik gabe hitza pasako dio Zorione Etxezarragari, Astigarragako alkateari. Eskerrik asko. Kaixo guztioi, Astigarragako alkatea izateaz gain, Sagardun Partzuergoko lehendakari naizen aldetik, gogoeta txiki bat egin nahi duzueke Sagardo Forumaren bilakaera zuei pixkat azaleratzeko, ezta? Gogoratzen baldin baduzue 2009an egin zen lehenengo Sagardo Foruma Astigarragan, eta orduan egin zenean, lehenengo saioak egin zuena zen lehenengo gu konturatzea geure produktua eta geure kulturaren balioaz, indarraz eta erakarpen ekonomikoaz. Orduan, gogoeta hartatik, hau da, Astigarragan modu lokalean elkarteekin, adituekin, baina modu lokalean egin genuen gogoeta hartatik 8 urte beranduago iritsi gera ona Hernanira, ezta? Eta garai hartan ez deneukan bezala orain udalen arteko elkarlanari esker gaude bigarren Sagardo Foru honen aurkezpen honetan, ez? Hori da ikaragarrizko aurrera pauso bat Sagardoaren mundua gure Sagardoa, gure kultura indartzeko elkarlana ezinbestekoa baitugu. Eta noski, garai hartan Jaurlaritzak, Foru Aldundiak sinistu zuten kultura honen, produktu honen indarrean eta proiektzioan, eta egia esan ikuste dut elkarlan hau, erakunde desberdinen elkarlan hau, eta
bailara honetako udalerrien arteko elkarlan honek ekarri gaitu bigarren gogoetanetara, ez hau da, lokala izan da kontu hau, guk balioan jarri duguna da, bilakatuko dugu nazio artean ezagutzeko kultura eta produktua, ezta? Eta guk santu hori egiteko egin behar duguna da prestatu egin behar dugu, prestatu behar dugu bai gure zaharrobideak, bai gure merkatariak, bai gure komertzioa, gure populazioa, gure jendea ere prestatu egin behar dugu santu horretarako, ezta? Orduan, iruditzen zait, lehenengotik bigarrenera egin dugu bilakaera honetan, gogo eta egiteko aukera oso ona daukagula diagnosi berri bat egin eta horrekin etorkizunerako erronkak egiteko. Eta beti ere, eta metin bukatzen dut, elkarlanean eta baliatuko eta aukera guzti hori ezkara emateko. Horain, egoitzeko orduan egoitz, azte gara zagardo bideari emango diot, zagardo bideen Foruari eta Leonari parte hartzen laguntzen aizaten guztiatik eta sagardua nivel internazional mailan jartzetik. Esan azkeneko egunetan kriston jende pila juntatu da, gutxoa guztiak Leonor Leirek eta Josemene komentatu duten 140 partaide daudeia. 140 partaide horiek 11 lurralde desberdinetatik etorriak dira, gehien bat Frantzia, Estatu Batuak, Inglaterra, Alemania bezalako lurraldetatik, non sagardo ikuspuntutik puntako lurraldeak diren, eta horrek esan edu montatu dugun, sortu dugun sagardo forum honek arrakasta handia duela, eta horrek bai Euskal Herriko sagardoa, bai Euskal Herria internazional mailan kokatzen lagunduko digula. Bestalde esan, tokatu zaigun garai honetan teknika berri asko ari dira sortzen, teknika bai sagardo mailan eta bai sagarraren mailan, teknika horietako teknikari handiak etorriko dira, gaien iritziak, gaien jakituriak eta ematera, eta hori guretzako buko horien hitzak, horien txarlak, horien esperientziak jakitea, etorkizuneko Euskal Sagardoaren eta etorkizuneko Euskal Herriko bai orografia, bai gure lan guzti horretan batekina izateko puntu interesgarri da. Eta azken nire esan, ikuskat sagardo gintzako enfoke berriak ikusiak izango ditugula, bai Alemaniako sagardoak ikusita, bai Inglaterran gure sagardo naturalaren ikuspegi desberdin batzu dira, baina denak sagarretik etorriak, eta horrek aberastu egingo dugu, eta horrek gure burua, gure uste dugun ikuspuntu edo sagardoaren ikuspuntu hori irikitzeko bai izango dugu, eta etorkizunean zergatik ez Euskal Sagardoan ikuspegi hori kanpoko sagardoaren bide hortatik ere iriki egitezke hortik bideak, eta hori da etxean ikustea, hori da haiek gurea baloratzea, eta hori da azken finean denon artean sagardoaren sektore hau handitzen eta handitzen segitza. Guztioi eta lehenik eta behin Eusko Jaurlaritzako turismo, merkataritza eta kontsumo sailaren izenean eskerrak eman nahi dizkiete udal ordezkariei, Gipuzkoako Foru Aldundiari eta baita ere elkartei. Nire papera hemen zumea da, eta da esplikatzea zein den Sagardo Forum bezalako ekitaldi bati gure babesa ematearen arrazoia. Eta egia esan, hasiera batetik ez genuen inongo zalantzarik izan. Eta laburki esplikatuko dut zergatik. Lehenik eta behin turismoa Eusko Jaurlaritzatik gaur Euskalen ikusten dugu gizartearen eraikitzaile bat bezala. Esan nahi dut honekin. Turismoak hainbat aukera ematen ditu gizartean elkarlana ezberdinak bultzatzeko, eta hau oso kasu berezia eta interesgarria da. Zergatik, hemen elkarte ezberdinetako jendea gaude, erakunde ezberdinetako jendea gaude, eta
sektore ezberdinetako jendea dago. Lehen sektoreko jendea dago, turismoko jendea dago, udaletxeko jendea dago, diputazioko jendea dago eta Eusko Jaurlaritzako jendea dago. Beraz, aspektu horretan iruditzen zaigu Euskadin gizartea eraikitzearen eredu on bat dela. Hori teoria bezala esan dut, horako foro bat bultzatzen. Eta gero, beste alde batetik, turismo politikekin guztiz erronka edo alineatuta errendura berdinean dagoela. Zergatik, esate baterako jasangarritasunari buruz egiten dugunean, turismoan askotan hitz egiten dugu jasangarritasun ambientalari buruz edo energiaren inguruko jasangarritasunari buruz, hau da, gehiegi energia gehiagien gastatzea, eta horrelako guztiak. Baina badago beste jasangarritasun bat, eta hori kulturala eta soziala da, jasangarritasun ekonomikoa baita ere. Eta zentzu horretan, Sagardoaren mundua, oraindik gure irizitan bultzada bat behar du, turismo politiken barruan enogastronomiak paper izugarri garrantzitsua jokatzen du Euskadiko turismoaren barnean, baita ere Euskadi kanpora saltzen duen turismoaren eredu horretan, eta enogastronomian beti egonda gastronomia enoturismoaren gainetik, eta enoturismoaren barruan ere beti izan dugu Txakolina ardoa eta Sagarraren ardoa azkenean izan dut nolabait zerbait ahaztuta. Eta guri iruditzen zaigun zela garaia, Sagarraren ardo hori bere balorean ipintzeko, eta horren inguruan dagoen mundu guztia, kasu honetan Gipuzkoako barnekaldeko hainbat lehen sektoreko jendea, udalerriak, askotan duela urte dezente gutxi arte behar bezalako laguntza izan ez duela, eta hortan, ez genuen inungo nolarik izan. Eta horretarako zer egin behar da, horrelako ekitaldiak guztat. Hemen formakuntza ematen da, bizioa irikitzen da munduan Sagardoaren lurraldeak, Sagardoaren inguruko kulturak izan dezaken potentzialidade guzti hori zabaltzeko, eta beraz, ez genuen dudarik izan. Espero dut, hemendik aurrera gainera horrelako ekitaldiek indar gehiago hartzea, eta behingoz, Euskadik duen enogastronomia horren barruan, Sagardoak merezi duen lekua izan dela. Muy brevemente voy a decir actor. Esan da dela, eta gutxi gehiago nezake, baina bai akaso, hemen elkarlana, internazio Sagardoa edo Sagardoaren lurralde, gure Sagardoaren lurralde hau mundu mailan kokatzea zaipatu da, garapenaz hitzein dugu, eta nik uste bakarrikan azpimarra txiki bat jartzea ere tokatzen zaigula, ez? Sagarra da, Sagardoaren oinarrizko elementua, eta nik uste Sagardo Forum honek ere baliako dugula bai batetikan gure instituzio desberdinak Sagarraren produzioan eta Sagarra bertako produktu bezala bultzatzeko indarra horretan jartzea, eta noski nola ez internazionalki ere hori beste herrialde desberdinetan ze indar daukan ikusteko eta ikasteko. Beraz, Sagardo Forumak horretarakoren balio dezala, nik uste azken urteetan arreta berezia jartzen ari gara bertako Sagarraren produkzioan, eta nik uste hori oinarrizko bidea izango dela, hemen esan dugun bezala Sagardoari tokikotasun hori eta gure balio hori eman nahi badiago. Beraz, denok ikasteko aukera izango dugu eta horretan ere indarra jartzeko. Hogeita bostean, hemen entzundako guztiak edo gai horien inguruan entzun ikusi ikasi ahal izango dugu, beraz, gonbidapena luzatzea mundu guztiari Sagardo Forumean parte hartzera eta egun horietan ona hurbiltzera. Ez dakit